Epa de laguno, que hemen gaude vuelta, kursarekin zikeiarekin. Eta ez genuen hemen ezaktuki utzi, bale? Utzi genuen zizilekin gudan eta bar. Kargatu dugu atxera, bizatzen imperio saltzen zelako. Saiatu naiz beste gazat gragatzen, txartu atela da. Alde guztietatik, beraz, bertan bera utzi egin dut. Eta berriz, ja, berriz, hirugarren aldiz, ja. Bueno, ez bigarren, porque bestea bai egin dudala, baina hortik utzi egin dut. Baina, bueno, ez dakit hau nola de Montre atera, porque gauza da, zaitu naizera Frantzia, hemengo Tolosa bere gandatzen, dekogulako aukera, eta movida da, Inglaterra sartu dela erditik eta galdu balai derrepente zentsugabekeri batean, eta baita ere, matkiston matxina da, guztionen matxina izan du, zonalde guztionena, tipo berberarena delako, eta ez dut urtzen zagatik, dugu delako nirekin, baina, bueno, okei. Baina, bueno, klaro gauza batzutan gatatu izaten hori dira. Beraz, hemendik hartuko dugu. Hemen dago almorobide irabazten saiatzen, hemen dago Sevillakoa Irlak bere ganatzen. Tipo honek, azkenean ez dakit. Eta hau sulpatu aldiogu, Bueno, ezin diogu sulpatu gudan dagoelako, vale. Baina, teorian sulpatu aldiogu. En fin. Joko honen gauzak. Sisiarekin ezin gara saltu, Inglaterrarekin ezin gara saltu. Frantziaren kontra egiten dut gudan, teorian Inglaterra lagunduko nau. Zaten diot behitu, guda, Tolosagatik. Behitu, orain ez, pa joderse. Manda huevos. Embargo... Honegatik. Bitu, hemen teorian laguntzen digute. Gero laguntzen diogu eta ez digute laguntzen azkenean. Eta gainera paktua pikotara bidaltzen digute. Lako mobidak. Bale, badauka, eskonduta dago, bale, ondo. Bai, orain bai. Ja. Bale. Ja, gure eskontza, ja, gure alabaren eskontza, ja, ondo afianzatuta dago hemen. Eta horrekin, honei esker, horri esker, Inglaterra, gure odola Inglaterran sartuko da. Eskozia dabil Irlanda bere ganatzen, hemen daukabe lurraltxo bat, Eskozia dabil potente. Baina, bueno, honi esker gure odola Inglaterran sartuko da. Hori primeran dago. Orain bai edo bai behartuta dago laguntzera uste dut. Gure odola alde guztiatetik zabaltzen gaude, eta hori oso ona da. Hauek irabazten duaz, eta armada dator hemen kamien emango dio, eta edo ez, igual ez. Ole hor! Ole hor, ondo irabazi dio. Largoian, ole! Ole! Ba, okentzen badio gure partez
Arma bidei, bia libre, nik sartzen ezia hauekin, Fatimizekin, eta listo. Hori da, komandanteak jarri genituen. Clérigo obediente. Hemendik kontra ondo etorreko segulako. Izatea clérigo obediente batzuk. Gure tropak inspiratzeko. Hostia, bat, hau bai dela tipo txarra. Txeko dugu momentuz. Lurralde, Sevillakoak be, dabil, nahiko ondo. Bueno, tan garragatik da, baina, bueno, lurralde hau, baina, bueno. Inglaterra eta Sacro Imperio hor da bilz, gora bera. Que si sí, que si no, que si sí, que si no. Posten hau, honek ja, irebazita izatea ia. Boa, 10.000 soldadu, txabal. Lurralde hori bere ganatu, pero de ja hori da. Eta bakea sinatu armada hori etorri baino lehen. Zure kontra. Tamen gertatu zaigu berdin. Bueno, hau delako igual hiriburua. Ja, bueno, praktikoki gurea daia. Teorian orain... Tuko de Marrakech. Hau sortu dezakegu. Krear. Bal, eta emango diogu gure basaio bateri. Nori ez dakit. Dituko du igual... Ito nola la corte. Nuño. Nora ingugoaz hemen, eta Nuño bilatuko dugu. Topatzen badugu. Ez lasagoa da alfabetikoki. Ai, joder, gordera... Hostia, ratu naiz. A ver, Nuño. Ay, gastea sal, vale, se le mango digo. Conceder título honorífico. Es hacendado. Ahí va, segate que no... Hori, Marrakecheko dukatu. Baina ezin diogu eman. Ahí va. Ezin diogu eman. Ose, eman behar diogu tipo oneri bai edo bai. Ezin diote eman hemengo betu. Tuko de Marrakech. Holan, bizkat indarrak banatuta daude. Eta ez daukadana tipo berbera. Hori da ez dudala nahi. Vale. Vale, eta orain zer gehiago. Hau ezin diogula kendu. Bere hiriburu delako, eta gertatzen zaigu hau. Bale, hau kenduko diogu segida. Eta hau, norena da orduan. Hau da, buena, be. Eta hau, guk sartuko gara Fatimiden kontra. Berrogota 10.000 soldadu, txabal. Ojo.
Ojo eta prestatu, gauzak. Gordeko duguen puntu honetan. Porque beharko ditugu mertzenarioak, beharko ditugu laguntza, beharko dugu denetarik, hemen. Kontra egiteko oraintxe bertan. Declarar guerra. Tripoli edo Túnez. Momentuz Túnez. Más te vale ayudarme, chaval. Zu laguntza pitala dalako nintxe bertan. Eta baita ere... kontratatuko ditu... eske diru asko ez dekogu momentuz, baina bueno, kontratatu alditugu orden militarren bat. Baina eske ez dugu asko egin orden militarrekin, Son nuestros en la orden teutónica. Ok. Hauek. Eta ona be. Vale. Inglaterra lagunduko digu. Ondo. Alduenean. Dabilor. Estoiekin guda. Eta... madre mía. Fatimirekin sartzen jadira hitz nagusiak, Ez pentsa dela moco de pavo, ni nada por el estilo. Saiakera oso bestia bat da, jakin dezazuen. Saiatu behar gara. Inglaterra gure alde dago, aiakote bestei. Soldadu mordo dituzte, guk ordena be dekogu gure alde. Ordenaren abantaila da, nahiz eta negatibo egon diruz gurekin jarraitzen dutela. Eta flota hau. Zure fuera. Zueko na. Train aldatuko dugu erregina eta abar. Una banda de ladrones en Nájera. Ok. Qué bonito. Erregea guk menestugu asko egiten. Eta bat duela, eta erregeari be aldatuko diogu honegatik. Eta terko gara ja ona zuzenean. Zuzenean. Zaki zoramen bat izan den egin dudana, baina bueno, saiatuko gara, gutxienez. Bestela moztuko dute eta listo, osea, ez da oso zer ikusiko. Eta bat mila, gure alde. Hor parau, porque nahiko txo jaso dugu. Mila soldadu. Garatoko dizkiogu, porque bestela, hobeto. Horan kentzen ditugu erditik. Fuera. Eta ona. Berriz ere. Ondo. Ondo. Ez dakit ideia oso nahi izan den. Eten nari nahi zena. Baina, bueno, momentuz, irabazten. Goazen Tunezera.
Montuz nahiko ondo goaz. Eta hori ez da bat ere txarra. Irabazten goaz, neko 38an. Beraz, ondo doa hau, justito, baina ondo. Ja ez dugu jaia diru galtzen. Bitu. No datoz, 4.000 soldadu horiek. Bueno, ja 5.000. Irabazten dugun eta gero goaz haien bila. Tuneseko gazteloa beranatzeko zorean gaudela gainera. Zigara eta 2.000, osea, zigara burrada soldadu batzuekin, Eta 2.000-tik 10.000 garatzen zaizkigu, ja. Venga, bere armadaren bila. Maestro espiaz bat behar dugu. Beitu, ondo. Esto galdu du komandantea, cago en la leche. Komandante bikainak ditugu, espentsa. Haienak nahiko txarrak dira orokorrean. Venga. Tunes beranatzen jarraitzera. 1.600 herria. Ondo. Mezquita. Nos lanzamos bajo estas condiciones. Reina Estefanía gana 100 de piedad. Reina Estefanía 50 de prestigio. Te da moral católica de estrés, papá. Nada. Egingo duzu nik esaten dudana. Punto. Hori nahi baduzu, bai, onartzen dut. Ondo. Vale. A ver. Azteko. Hau fuera eta hau fuera. Bigarren, dirua behar dugu. Oneri. Usurpatu aldi hogu. Bale, gudan daude. Zebez, ezin diogu usurpatu. Baina, lurralde guztiago tipo bateri eman behar dizkiogu. Vale. Goazen kortera. Biatuko dugu nozbait. Eman aldioguna interesgarria dana. Eta ez diguna. Tesana de Navarra. Beto, oneri, adibidez. Otorgar título hacendado. Con los pormenores. Túnez. Otorgar título hacendado con los pormenores. Bicerte. Otorgar título hacendado con los pormenores. Otorgar título hacendado con los pormenores. Cail tal no sé qué. Otorgar título hacendado con los pormenores. Otorgar título hacendado con los pormenores. Gabes. Eta listo. Matxua dekogu, negatiban gaude diroan, hori horrein konponduko dugu. Eta ondo atera da azkenean. Beste lur zatitxo bat hartu dugu Ipar Afrikan. Inoiz, baino, hobeto. Pisako, ostia. Claro, zergatik galdu da Veneziako Bizantziar Imperioarena. Bizantziar Imperio igual brenatu duenez. Duelako, osea. Pisada brutala da, porque Venezia izan beharrean Europako garai honetako ekonomia edo komertzio puntua dago Pisa Europa guztian sartuta. Monopolio izan da. Hori da flipante, osea. Pisakoek irabazi behar dute diru bat.
baina impresionante. Hore, ez du egingo, baina... Vale, ezin gara, diru... Negatiboan gaude diruan, orain konponduko dugu hori. Osa, orain errekuperatuko dugu, baina... Claro. Fuera. Zeran gaude tropetaz, bueno, konpontzen goaz, ez ditugu soldadu asko basaionak. Piskat, suposatzen du piskat azarre daudela gurekin basaioak. Baina, bueno. Obligaciones, impuesto feudal. Trivialak ez ditugu, algun. Impuesto feudal, nobleak gurekin. Orokorrean, posi daude gurekin. Atxilotuta daudenak, bueno, basai beratuko ditugu beto. Ezken gu basaiak nobleak dira, kenduta atxilotuta daudenak, neko posi daude gurekin. Hor nehingo duguna da, postu hau, igo. Zuerazki, pizkat azerretuko dira, pizkat ez asko. Perdió, vale. Juego de Capua, del conde del Lord de Capua, o sea, madre mía. Zinut jarri hau kabroiak hau atzera bota zedatelako. Eta 1.000 arte zinut aldatu. Koitaduak. Gainera baten falta bitan bota zidaten atzera. Kabroi horiek. Ostia! Wow. Lehoi askatu egin da. Ahí va. Gaztela jausten ari da, Ui. Gaztela. Lehoi askatu egin da. Saltu algaguan... Bueno, saltu algara ez egun momentuz asko interesatzen. Ostia, 3.000 soldadu. Joder. A ver, hau errazagoa da holan. Takata. Eta orain, hemendik. Eso, 800 mierda horiekin ez dugu asko egiten, Zeun. A ver, hauek zenbat dira? 9.000. Beste 800. Beste 2.000. Hemen ez daude, ia soldadurik. Mendik egualdetik gauzak pizkat aldatu behar ditugu, porque bestela... Hemen ez egoteak soldaduak... Igual, bueno, igual, claro, igual... Katolikoak ez direlako. Loiratu garena, txabal, hor. Frantzia dago gudan, norekin dago. Zme bat hilzaio. Gudan dago. Eskoziarekin. Es que Eskozia dabil indarra hartzen hor. Esto es porque Juego de Tronos. ¡Hostia! Mendi, Juan.
Batuta, porque bestela... Pues mila, ona. Ez que sartzen garenean gudan... Que lehen alkancillar, momentuz ez egin sartzen ezer kanzillerrarekin. Batu... Ah. Zuten nahi hauek... Lopak batxa. Vale, ondo. Vale, ora maika mila izango dira, 12.000, ondo. Eta hemen datoz beste 400. Poh. Super soldados ditugu hor, me cauen, joro. Mila 200. Horatzen dira zonaldo honetakoak. Teorian ez da. Hauek ona. Zuek igo ona. Zuek etorri ona. Eta momentu zaztu. Nik uste dut guzti horrekin, horretu 2.200 eta piku. Gaina hor daude topak galtzen. Ostia, gaztela dago... Piskat txorto, Lehoi askatu egin da, gaztela dago... Cruzada por Jerusalén, Deus Vult... Toma, 13.000, orain bai dekogula hor, abainteltxo bat. Batxe, hauek gutxien, ez? Kapuakoa... Gente nombrado... Bien regalo... Hola, posago jarriko da gurekin. Malau mila. Batu eta ona. Venga. Kaina emotera. Matxinatu hauei. Zueko da higo bada espada. Zeran matxinatuak direla hauek. Kordobakoak. De vuelta a castellano, o sea, nire kontra daude. Ma mia. Benetan. Torregatik galdu behar dituzu zure armada guztiak. Joan eta jipoitu gaztelari nire kontra etorri baino. Jauen sos. Torreniko goekin geratzen basarie. Bueno, ezin dut. Kendu behar ditu alako, pero si no, oraindik gogoekin geratzen basarie, nahi baduzue, sartu naiteke zuekin. Klamar, Asturias. Horregatik ez nahi sartuko, pero... Lon interesgarriagoa da, kasu honetan Salamanca kentzeko... Baina nire kontra egingo du... El ejército padre, osea, dauka bere alde... Baina, bueno, gutxenez indarra galdu du gaztela... Alanda ere, gaztelaren alde behingo du, la de Dios. Bueno, claro, egia da, mehatxoan nagoelako. Ostia, astutan neukan. Claro, pacto dela nire kontra. Bohemiakoekin, vale, ondo. Hostia, 4.000 prestigio ya,
Galdu genituelako bertik 2000. Estela... Ojito, prestigio oso ona deko gula, ja. Ea lortzen dugun imperio berriarena, eta loan ja erreinuak, zuzenean erreinuak hasiak gara asignatzen jendeari. Hori primeran egongo litzatekelako. Gainera, erreinuak izatea gure basaioen artean, ematen digu... Ai, esango dut. Gero prestigio gehiago. Guri. Habéis recibido un visitante del monje del gran famoso abadía de Cluny. Tenla mi apoyo. 100 de oro, una... No, bai, porque prestigio nahi dut. Y que todavía dure la reina. Cago en sos. Vale, alabe izan doze ondo, eta ez dugu eskonduta. Kontrata responsables, 11 urte. Eta ondo egongo litzatek, kriston prestigio lortzen dugu. Baina, bueno. Ahí va, dio! Beitu Frantxa non sartu den! Ah, dio! Hostia. Seguro Imperia dago un poquito en la mierda. Hori da beste... Tokan... Egon. Eskoneko dugu seme hau. Kodo misen. Revolta germánica, nada. Kodo de Gascuña. Venga. Orain, gure alabaren semeak Inglaterrakoak direla, baina bueno. Hostia. Ahí va, hau interesgarria da. Zein da? Podrimo naz, Ahí va. Egon, utzi gauza bat beratzen. Printzipioz ez ditu zemerik, beraz. Anaiari joan litzak, anai lagotekotan, alabari edo beste familiar bateri. Bueno. Bueno, txeko dugu momentuz, bigarren alabarena. Vale, ondo. Ez eta prestigio oso interesgarria da irabaztea. Horregatik, zetzen zait bizkat eskontzak egitea. Ahí va. Simplemente con un cortesano van a ganar las estrellas de prestigio. Por casar una familia de un rey. Ah, baina ez du hartuko. Tampez. Orduan nola da posible lortu egin dudala... Nola da lortu egin dudala ba... Ez dakit. Bueno, berdin dau.
Fatimidei lur zatitxo alkendu diegu, ez dago la txartoa. Gaztela hor saiatzen matxina gehiago aurrera esateratzea. Leoi banatu egin da, primeran, hori primeran datorkigu. Hor sobornoekin, beti bezala. Nada, venga, 0. Pues na, zuten hartuko sobornoak. Sakura Imperia revuelta bitxea dauka. Revolta, eta arma guztia hau, txabal. Daren, que esten gela... Ostia, Fatimida... Ostia, txal, izan duten matxina da, hor. Kolega. Matxina ondo ateratzen bada... Hobeto gure txako. Eta hau edo degudan hemen, hauen kontra. Fezeko irabazten. Sei polita den gure Nafarroa ja, me cago en ni oro. Zena, hasieran, nada, justo Nafarroa eta Lieja eta orain, Espainia eta Ipar Afrika bereganatuta kontrolpean, sei polita den hau. Sicilian, Italian kolonia batzuekin, Selugirator, hasi dira, Imperio bizan, oza, mongolei lurraldeak berleskuratzen, Rusa sotzen dabil, Sakura Imperio dago hor zaurituta ikusten dugunez. Matxina da horrekin, Eskozia hor lurraldeak lortzen, Frantzia hor sartuta ez dakit nola. Baina, bueno. Pueden usurparse... la. Igual usurpatu dio ya, tipo. Condado de Túnez. Baina, justo atera zego eta... Kauen, ni oro. Hau, ja... Lortu dute, vale. Justo atera da eta justo joan egin zego aukera. Me cago en tal. Hau ondo eta orain lehoi best matxina batekin dago. Joder. Egura hortik dabil. Macho maitia. Vale, bizirik. La mía berrón prestigio. Kastela rekuperatu egin da. Euneko 6,3. Murziakoa gudan dago. Gaztelarekin por Faro. Hori guk sartu behar, nik sartu behar nahi sol, porque Gaztela nahiko poteretsua da. Eta bera bakarrik ezin izango dau asko egin. Baina, bueno, hori ja ziurazki urrengoko saio batetan gutxi gora ja 40 minutu dara magulako. Eta ja nahiko txo da. Jogonetarako ez da asko, baina...
Klapautuan gaudela gure kontra. Besterik gabe, espero guztu izan duzuela, uste izan duzuela, egizien duzuen lagunok zaindu, eta horrengo arte, agur!